Arratsaldeon, gaur gure bigarren elkarrizketa daukagu oraingoan, Arrantza Ibarra etorri da gurera, zinemagilea eta etxe honetako kolaboratzailea eta azken asteetako eta datozen estreinaldiei buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Arrantza. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, pixkate aberazten den freskatzen, ez? Hain bero asko egin duen aste honetan. Ondo etortzen da pixkat errefreskatze, baina justo kasualitatea aste bukaeran, ez? Gertatzen da. Ja, justo. Baina, bueno, horretarako zinera joango gara, Euria egiten badu, hobeto zinera joateko, ezta? Bai. Bueno, hasiko gara aste bukaera honetan dauden estreinaldi batzukin, eta lehenengoa, daukagu Liam Neeson, bere papera ematen du aurkitu duela orain, ez? Bere adinarekin, paper bat beti mendekua, ez? Mendekua, bere semea, bere laguna, ez dakize, bueno, mendekua, ez? Orduan, Venganza bajo cero. Nahi baduzu lehen ikusiko dugu trailerra. Hazen ikustera, ber. No soy de dar discursos. Soy un tipo corriente que mantiene en condiciones un trocito del planeta. Pero es un honor ser nombrado Ciudadano del Año. ¿Señor Coxman? Sí. Se trata de su hijo. Cuéntame qué pasó. Se mezcló con un narcotraficante llamado Vikingo. ¿Quién es Vikingo? Voy a matar a esos tíos. ¿En serio? ¿Y cómo vas a matar a alguien? Lo leí en una novela. ¡Socorro! Han desaparecido 3 camellos de Vikingo. Speedo, Limbo, Santa, muertos. Un tipo puede desaparecer, pero 3, alguien me quiere muerto. Esto es cosa de Toro Blanco. Tenemos una guerra en nuestro pueblo. Esas cosas no pasan en Kehoe. Ahora sí. Creía que eras un secuestrador. No lo soy siempre. Cuando haces el mismo camino día tras día, es fácil pensar en el que no has tomado. Pero elegí el buen camino y he seguido en él. Nels Coxman, Ciudadano del Año. Bueno, nik ez dakit, baina ikusten baduzu pixkat irudiek Fargo bururatzen zaizu, burura ez Leonarkoen eta ez, anaiak hori elurra, lasaitasuna eta ez, dauka hori puntua, Fargo puntua, baina bueno, zer gertatzen da hemen, bera, da gizon lasai bat, bidean elurrak kentzen dabil beti, eta, bueno, hau pelikula Bretaña handitik dator, ez? Eta orduan, lasaitasun hori bukatzen da, enteratzen denean bere semea hil egin dutela. Bueno, esaten diote, droga suntuetan ero, ez, zerbait egon dela, eta, claro, Laura Dern da beran emaztearena egiten duena, eta beraien artean esaten dute, gure semea, ez, drogatan zebilen, ero zebilen, eta, bueno, azten da hor ikerketan, eta konturatzen da, hil egin, ez, dutela, eta orduan, nahi du hil dutenak, ez, berak harrapatu eta hil. Da gizon normal bat, baina, klaro, ez da gizon normal bat. Nahiz eta eman gizon normala dela, horrelako momentuetan, zelako gauzak egin alduen, ez? Eta orduan, erabiltzen du berak dakien gauzak, ez, eizan oso ona da, eta kotxearekin elurrak kentzen dauka kamioiak eta gauzak, eta bueno, orduan, akzioko pelikula bat da, lasaitasunaz eta hori argazkia esango dugu, Fargo puntua dauka lurra ez, bakarrik elurragatik baizik eta lasaitasuna, beraien pertsonaia, berak egiten duena bai, gizon lasai bada, baina zelan aldatzen den, ez? Eta orduan, akzioko pelikulak Liam Neeson niri gustatzen zait bera aktorea. Oso da. Bai, gustatzen zait. Eta, bueno, ikustea hor akzioan, bai, ez? Nahiz eta uki bere urteak, ondo iristen zait. Sinesgarritasuna dauka, ez? Ez da izan behar beti direnak honek erazten direnak burrukan en plan kung fu egiten edo nik ez dakit, edo kreston efekto, ez, arraroekin. Bueno, akzio lasaia dauka, baina akzio kaineroa bai, ez, klaro, droga asuntuetan hor sartzen da, hor dago, ez, mafioso bat oso garrizkutsua eta hor munduan sartzea, eta bueno, ez. Jendeak Liam Neeson jarraitzen duenak,
asko sonako dio, batez ere azkenengoko filmak egin dituenak, ez? Nahiko antzekoak guztiak. Nahiko antzekoak dira, ez? Baina, hemen kasuan ez da bera esango dugu FBI-koa, ez dakiz zer, dauka profesio normal bat, ez? Eta bueno, bentsat, hemen akzio hori gustatzen zaiona eta Liam Neeson hor dauka aukera, Gero, hemendik pasatuko gara beste estraino batera, niri estraino honek erakartzen dago asko, ze beldurrezko filmak ondo eginda daudenean, hori puntua daukate pixka bat, ez? Gustatzen zaizuna eta beldurra, ez? Eta tentzio bat, Midsommar, pelikula daukagu, zuzendaria Ari Aster, Hereditari egin zuen, harinago eta kriston arrakasta izan zuen, eta normalean, zuk beldurrezko pelikula bat beti pentsatzen duzu iluna, ez? Eta gerizpe asko, eta ez? Dana gauean, eta horrelakoaz. Hau dana da kontrakoa. Eguzkitan, Suediara joaten dira, neska bat, bere gurasoak eta hil dira, eta pixka bat enteratzen da Suedian 80 urtero egiten dela jaialdi bat ditzen dena Midsommar, udario etorrera emateko, eta, klaro, dana argia, eguzkia, baina hor dauden erlijioaren esplorazioa eta pertsona bakoitzen esplorazioa ekintza oso astoragarriak hasten dira egiten, oso arraroa, nire duzu guazen ikustera trailerra. Te dije que quería ir a ese festival en Suecia. No, dijiste que estaría guay ir. Ya, pero ha surgido la oportunidad y he decidido ir. Oye, no me importa que vayas, pero me gustaría que me lo hubieras dicho, nada más. Es un festival alucinante, con ceremonias especiales y trajes típicos. Será divertido. Increíble. Bienvenidos y feliz Midsommar. ¡Skål! ¿Cuánto tiempo lleváis saliendo? Poco más de 3 años y medio. 4 años. ¿En serio? Sí. ¿Qué te parece? Es como de otro mundo. Mañana es el gran día. ¿Y da miedo? ¿Qué es? Tiene propiedades especiales. ¿Qué me está pasando? Solo tenemos que adaptarnos. No quiero adaptarme, quiero irme. De eso nada. ¿Qué es lo que pasa? No sé por qué nos invitasteis. Por eso te sientes culpable, porque lo sabes. Se celebra una vez cada 90 años. Me hacía mucha ilusión que vinieras. Ikusten duzun bezala da, pixka bat, ematen du, ez, tentzio. Da, beldurrezko pelikula bat oso ezberdina, oso ezberdina, ez gaude ohituta horrelako punto argitasunarekin, eta ez esaten duzu zer da, sekta bat, ero zer egingo dut, ero ze pasatuko da, ero ez, eta dana zuriak eta gero gorri puntuak daukate, ez, bai, eta kolore asko, lorak asko, eta da, alderantzizko estetika bat, alderantzizko estetika bat ohituta gaudena bentsat. Eta Ari Aster, zuzendaria hau nik uste dut beldurrezko filmetan ondo doala, gauza originalak dago egiten. Gauza originalak, eginda dago egunez beldurrezkoa, baina gitxi. Oso gitxi. Normalean beti izaten dira, beti gauean, betiko, ez? Eta batez ere gai pixka bat betikoak izaten dira. Hau, irizten zait originala. Irazten zait. Osea, nik uste dut hau ikusteko puntua gero, gaia bebai sartzen gara jende oso erlijio puntuan, esplorazio puntuan erlijioaren espiritualitatean eta zelako ekintza ezberdinak eta arraroak eta tetrikoak egiten duten, ez? Hor sartzen gara. Osea, originala da. Hau entzat, beldurra nahi baduzu pasa, bertara, ez? Eta orain pasatuko gara beste pelikula batera, hasiera batean, esaten duzu, betiko pelikula da, Estatu Batuetator, superempoionaz deitzen da, ez? Eta esaten duzu, honek institutuko filmak, betikoak, klitxeak, ez? Prejuizioak daukagu danok eginda, eta etiketa bardinean sartzen duzu, eta esaten duzu, hau betikoa da. Baina hemen aurkitzen gara Olivia Wilde zuzendaria lehenengoko pelikula egiten du,
filme honekin, eta apurtu egiten du klitxe asko. Zer doa, betiko, esaten dugun, betiko filme batera, baina eske hain klitxeak apurtzen dituen protagonista biakin, esaten duten gauzakin, da txisporroteantea, esango dugu. Guazen ikustera lehen trailerra, ikusteko zergatik gauden hitz egiten. Buenos días, ganadora. Respira hondo. Visualiza la montaña de tu éxito y observa desde ahí a todos los que alguna vez han dudado de ti. Que jodan esos pringaos, que les den como si no hubiera un puto mañana. ¡Hola! ¡La leche! ¿Vamos a clase o...? No. What's 2 + 2? Joder, último día de instituto. ¿Me estás vacilando, Samantha? Habla con ella. Tiene una sonrisa preciosa. Amy, ¿sabes cuántas chicas irán detrás de tu vagina el año que viene? Cada vez que vaya a verte, estarás haciendo la tijera. Tía, eso no mola nada. No puedes descartarlo No mola. hasta haberlo probado, ¿vale? Es el último día. Os habéis graduado. Necesito que revisemos el presupuesto. ¿No podéis graduaros y piraros a la uni sin más? Insistiremos. No ¡Se os lo oigo. aseguro! Cristal insonorizado. Hoy vamos a ir a una fiesta. ¿Qué? Nadie sabe que somos divertidas. No hemos ido a fiestas porque queríamos centrarnos en los estudios y entrar en buenas universidades. Y ha funcionado. Pero los irresponsables que sí que han ido a fiestas también han entrado en ellas. Se me dan que te cagas las pajas, pero también saqué un sobresaliente en selectividad. No hemos hecho nada, no hemos violado ninguna norma. Menciona a una persona cuya vida haya sido mejor por saltarse alguna norma. Picasso. Eran normas del arte. Rosa Parks. Dime otra. Susan B. Anthony. Joder, maldito sea. Desinfectante de manos. ¿Listo? Cacao. ¿Listo? Gas pimienta. Oye, es muy importante que lo guardes con... ¡Oh! ¡Se ha salido! ¡No te toques los ojos! Esta será vuestra noche. Sí. ¿Quién nos lleva? ¿Qué coño es esto? ¡Nosotros hacemos las preguntas! ¡Ay, mi madre! Oiga, ¿todo esto por una escopeta? Es broma. No tengo ninguna. No digas que es una cita. Es gracioso que piensen que nos liamos. Lo que tenéis Así vosotras es especial. Vamos a demostrarnos lo mucho que nos importamos la una a la otra. Solo vamos a probar algunas cremitas. No necesito detalles. Bueno, hemen bi nerabe graduatzen dira, oso argiak dira, kriston notak atera dute, oso argiak dira, bi nerd dira, ez? Oso argiak eta hitz egiten dute, ez gaude ohituta horrelako neskabi, horrelako argiak izaten, eta horrelako kultura ukitzen, eta ez, horrelako arinak izaten, ez, hitz egiten. Ez daukate irudia betiko neska bi epintzen dutenak horrelako filmetan, ez? Dira, bat potoloago, beste argalago, batek dauka beren identitate sexuala oso definituta, ez gaudena ohituta horrelako adinean eta batez beraien elkarrizketak edo beraien oso freskoa iruditzen zait. Oso zaila da horrelako elkarrizketa freskoak egitea eta arinak eta pixka bat apurtzea, ez? Jendea harritu egingo da nik uste dut pelikula honekin pentsatzen duzulako dela betikoa, ez? Baina konturatzen zara ez daukala zerikusirik, ez? Beraiek egon dira ikasita konturatzen dira ez dutela ospatu ez dutela ez egin, eta orduan gau baten nahi dute egin, laburtean ez duten egin, ez? Eta orduan basartzen dira kastan azte borrazte guztietan, eta bueno, gaia da betikoa, baina bestera batera eraman da, oso ondo iristen zait horrelako gauzak egitea, eta pixka bat jendeari harritzea, ez? Eta hueltak ematea daukagunari, ez? Askotan esaten duzu, institutuko pelikulak zenbat daude. Danak dira, gutxi gora bera, antzekoa, mutilanak, neskanak, ez dakize, badakize, ez? Betikoak dira. Baina elkarrizketa gidoia hor oso garrantzitsua da izatea freskoa, eta hemen kasuan ikuste dut Olivia Wildek lortu duela. Eta orain pasatuko gara, astebukaeran estreinatu den pelikula bat Alemanitik etorri da, 303 deitzen da. Iristen zait hau pelikula jendeak aukera badauka ikusteko
derrigorrez ikusi behar duela, ja, dalako road movie bat da, baina intimoa, oso romantikoa, punto polita dauka, argazki kristona, motela, xumea, baina oso ondo eginda, Da neska bat alemanitik doa, ikasle bat da, biologiako ikasle bat da, haurdun konturatzen da dagoela, bere mutila dago Portugalen, eta bere autokorabana 303 hartzen du Portugalera joateko. Hor autostope egiten dago beste ikasle bat, dagoena zientziaz politikaz egiten, eta Espainiara doa bere aita ezagutzera, bere aita biologikoa ezagutzera, ez? Eta orduan, biak road movie bataz lan doazen Alemanitik, Portugalera eta bestea Espainiara, da bien arteko harremana apurka-apurka, baina guazen ikustera trailerra ikusteko pixka bat estetika eta dana, guazen. Würdest du mich ein Stückchen mitnehmen? Ja, kannst du. Jule. Ja. Wohin fährst du eigentlich? Nach Portugal. Ich besuche meinen Freund. Ah? Nächste Haltestelle. Hallo! Guck mal, gleich sind wir in Frankreich. Tschüss, Belgien! Bonjour la France! Frage, was uns als Menschheit insgesamt weiterbringt. Konkurrenz oder Kooperation? Konkurrenz? Kooperation? Ich meine, warum hätte ich dich sonst mitgenommen? Was? Monogamie ist kulturell programmiertes Unglück. Ja. Einzelungsstrategie des Kapitalismus. Also dabei entspricht es überhaupt nicht der Natur des Menschen, allein zu sein. Null. Der Mensch, der schüttet Stresshormone aus, wenn er alleine ist. Schon nach ein paar Minuten. Was war das? Zärtliche Berührung. Killt Stresshormone. Was ist eigentlich bei dir? Hast du eine Freundin? Nee, gerade nicht. Nee. Vielleicht willst du nicht, dass dir jemand nahe kommt, also wirklich nahe kommt. Julia, jetzt mach mal einen Punkt, ey. Das ist doch vollkommener Blödsinn. Ehrlich gesagt habe ich das auch, glaube ich. Dieses Näheproblem. Verlieben, das tue ich mich ja nicht hier, sondern hier. Und hier. Every time I look at you, you slowly drift away. Your eyes are shut and so you seem to see the inner me. Los, komm! Oh, we move like magnets. Kennst du dieses Gefühl, wenn du bei ihr bist und es ist genau richtig da, wo du gerade bist? Oh, we move like magnets. Dieses Gefühl, angekommen zu sein. Also daran merke ich immer, wenn ich verliebt bin. Bueno, horrelako pelikulak minimalistak oso gitxi egiten dira, oso ondo egin da, eta nire road movieak asko gustatzen zait. Desberdinak dira. Bai. Eta hemen kasuan, gainera, ondo eraman da, ez dakit, Hans Wayne Gardner ez daukat kontrolatuta hau zuzendaria, baina iristen zait oso pelikula polita, eta nik uste dut asko hitz egingo dela beragatik, oso argazki ona dauka, dana oso ondo zainduta dago, eta honek pelikulak ematen dutenak errezak direla, baina ez dira errezak egiteko. Oso gai profundoa dauzkate azkenean. Bai, gainera bien artean zelako kimika daukaten, nerabe biak oso kimika handia daukat, eta bueno, iristen zait, estreinoaldi politak daudela, azte bukarenetan. Eta orain, ja magazina bukatzen da, eta udan, ze pelikula dauden, ez askotan esaten duzu, udan zinera joan alda, bai, eta ganteze umeak oporretan daude, eta nahi dute zinera joan, eta familiak esaten dute, ze pelikula egongo dira. Udan, eukiko dugu bigarrena maskota zena, lehenengo ikusi dutenak, aldute berriro ikusi, bigarrena, ez dutenak ikusi lehenengoa, deskubritu maskotaz bi. Claro, maskotak zer egiten dute bere intimitatean, bere emozioak badakigu zelakoak diren, Ezka bada hori puntua oso originala, barre egiteko, ondo pasatzeko,
Niri gustatzen zait gidoilariak zelako gauzak sartzen duten nagusientzat be bai, ez? Hor, umeak barre egiten duten bitartean gauza batzukin, nagusiak beste batzukin, ez? Barre egiteko. Goazen ikustera trailerra, ikusiko duzu zelago divertigarria. Llevas unos días súper estresado, pero el veterinario te ayudará. Su especialidad son los trastornos de conducta. Pero yo no tengo ningún trastorno de conducta. Ya no, ni yo. Es mi jefa la que desvaría. Le traigo un pájaro muerto y lo tira. Nada de lo que hago es suficiente para ti, madre. Venga a correr, venga a correr, venga a correr, venga a correr. Y no avanzo. Nada. ¡Nada! Hay alguien en mi lavabo. ¡Chicos, aquí hay chuches! ¡Mel! ¿Alguien conoce al Capitán Pompón? Ya empezamos. ¡A volar! ¡Oh! ¡Es mi héroe! ¿Eso es normal? No, para nada, no. Oh, no. Aquí no, cielo. ¡El bebé abandona el nido! No, está en casa conmigo a salvo. Max, Liam se ha ido. ¿Qué? ¿El paquete ha salido de la casa? ¿Alguien lo tiene a la vista? No lo veo. ¡Atención! ¡Aquí el Capitán Pompón! ¡Necesitamos refuerzos! ¡Niños, al cinturón! El primer paso para no tener miedo ¡Ay, me pilla! es actuar como si no lo tuvieras. ¡Oh! ¡Solo es el macaco este! ¡No mola! Ba, bueno, hor daude maskotak, ez? Denetarik daude, untxia agertzen da untxi bat superheroia bezala, oso celebrea be bai. Beraien sekretuak, beraien eskutuko gauzak, deskubrituko dugu, familia guztia joateko eta nagusia joateko be bai bakarrik, zergatik ez, ni joaten naiz, ondo nahi baduzu pasa eta divertigarria zerbait nahi baduzu ikusi, ez? Horrelako pelikulak be bai ondo tortzen dira, maskotaz bi. Eta familia guztia joateko jarraituta, badakizu zein dan Dora la Exploradora. Jende askorrek ezagutzen du, esaten duzu Dora la Exploradora, umeak ikasteko eta oso ondo tortzen da. Horregatik bai pelikula bat egin dute. Bai, da. Ez neska txiki batekin, nerabe batekin, ez dakit nahi duten Tomb Raider puntua eman, pixka bat errezagoa igual bai da, ez? Zen eskatxo txiki batekin, segun ze gauza egiteko zailagoa da, ez? Orduan, Dora y la ciudad perdida egin dute, da abenturazko pelikula bat, ondo pasatzeko, trailerra batzuk ikusi dutenak, Dora zale handiak direnak esaten dute, eta non dago mapak hitz egiten du, eta mochilak hitz egiten du, ez? Eta pixka bat familia guztientzako eta nagusientzako bai, nerabeentzako bai, ez dute sartu marrazkiak umeenak esaten da bezala ez dana berdin, ez dute sartu. Igual zen ikustera trailera pixka bat ikusteko, Tú conoces la jungla. Forma parte de ti. Pero explorar no es un juego. Y si no miras antes de saltar... ¡Estoy bien, botas! Esto es algo muy gordo, Dora. Una ciudad ancestral hecha de oro. Arapata.
Y tu madre y yo la encontraremos. ¿Y yo? Lo siento, cielo, pero tú no vas. ¿Qué? Estar en una ciudad con niños de tu edad como Diego podría ayudarte. Y te invitarán a esas fiestas que llaman raves, que suenan como así. ¡Dale caña! Ten cuidado, eso queríamos decirte. ¡Primo Diego! Tienes más energía de lo que recordaba. Dora, es el instituto, no llames la atención. Solo sé tú misma. ¡Ay! ¡Oiga! Tú tranqui, Dora. ¿Pero qué es esto? ¿De dónde dices que vienes? De la jungla. La lista de la gincana. Poneos por grupos de 4. Hola, Dora. ¡Soltadme! ¡Escondeos! Ayúdanos a encontrar a tus padres y la ciudad perdida. ¿Dónde estamos? Yo solo veo jungla. Veo a 3 malos, armados. Mira tú, Dora ha traído un cuchillito a la expedición. Venid conmigo si queréis vivir. Trabajo con tus padres. Estáis todos en peligro. Moriremos aquí fuera. Bueno, tampoco es para tanto. ¡Ay! ¡Ah, ah, ah! ¡Quitádmelo! ¡Quitádmelo! ¡Botas! ¿Cómo no? También conoce a ese mono. ¡Ahora o nunca! Tengo que seguir, pase lo que pase. Es tan guay. Creo que estamos a salvo. ¡Olvídalo! ¡No estamos a salvo! ¡No estamos a salvo! Bueno, ikusten duzun bezala, neska bada, nerabe bada, ja ez da neska txikia, ez? Eba Longoria bere amana egiten du. Eta Doran agertzen da, trailerak ez da agertzen, baina agertzen da azeriarena egiten duena, beti gauzak desagertzen zaio Dorari, zerbait deskubritzera doanean, edo zerbait egiten duena, azeri bat dago, xisperditzen dena, ez da hartzen duena. Hori azeria, Benicio del Toro kepiniko du ahotsa, eta hor egongo da, sorpresa. Ez dugu ikusten hor non dagoen, baina hor egongo da, tximinoa bebai dago, botaz, ez dauka botak, jendeak esaten du ez dauka botak, baina hor dago, tximinoa bere lagun handiena dela. Baina bere arazoa, esploratzera doa, bere gurasoak daude galduta, baituta daude eta aurkitu egin behar du. Baina bere arazo handiena da institutoa bebai, institutoara doa eta claro, bera ez da neska arrunta, pixka bat motxilan dauka, ez da netarik eta da oso abentura zalea eta sartzen da zen abenturan zibilizazio galdu bat aurkitzeko eta abenturazkoak honek Indiana Jones, Tomb Raider eta horrelako bat, baina Dorarekin zango dugu, ez? Ez dute beste mapak eta motxilak, baina Dora hor daukagu, familiak, umeekin eta Dora gustatzen zaienak, ez? Esango dute, guazen Dora ikutzea eta beste batzuk ez dutenak ezagutzen, ondo pasatzeko. Eta amendi joango gara, aldatzen dugu familia eta umeana eta joango gara pixka bat Quentin Tarantinon estreinaldira. Érase una vez en Hollywood, ez? Quentin Tarantino, hemen kriston aktoreak dauka. Beti gustatzen zaio, inguratzea aktore honekin, Leonardo DiCaprio, Brad Pitt, Maggie Robbie, dauka Al Pacino de bai, Kurt Russell, Tim Roth, hanbeste aktore daude ezagunak, ez? Eta berak nahi du pixka bat omenaldia egin 60. hamarkadako urrezko garai horretara, Hollywoodeko urrezko garai horretara, ez? Eta orduan, Roman Polanski eta Sharon Taten hori hilketa pasatu zena, hor bebai ikusten da zerbait, Margot Robbik egiten du Sharon Tatena, ez? Eta Leonardo DiCaprio da aktore bat, pixka bat jazidena pelikula gutxiago egiten, eta Brad Pittek egiten du bere doblearena, ez? Bera akzioak eta egin behar duenean, zeinek esango luke Brad Pitt dela bere doblea, ez? Hemen hori grazia puntua dauka, ez? Brad Pittek egiten du bere doblearena, eta
lagunak dira kriston lagunak, baina dira, bere doblea da, baina beti daude alda batera, eta orduan, bere auzokoa da Sharon Tate, eta da hor ikusten da pixka bat, bertako giroa, jende asko izan duten, non dago violentzia, Tarantinok beti pintzen du. Bueno, esan dugun hor puntuan dago, zin dugu kontau, guazen ikustera trailerra. Ahí estoy. Soy Rick Dalton. Es un placer, señor Schwartz. Llámame Marvin. Chócala. ¿Es tu hijo? Es mi doble, Cliff Booth. Anoche vimos 2 películas de Rick Dalton en sesión doble. ¡Qué tiroteos! Adoro esas historias con tantos muertos. Muchos muertos. ¡Alguien ha pedido chucrut frito! ¡Quemaos, nazis hijos de puta! ¿Eres actor? No, especialista. Sigues con Rick, ¿eh? Aquí sigo. Puedes hacerle lo que te dé la gana. Te he contratado para una película, Rick, no para una serie de vaqueros. Vales mucho más. Texto. ¡Corten! ¿Cómo puedes hacer el ridículo de esa forma delante de todo el mundo? Vale, ¿qué pasa, compañero? Mira, es oficial, chico. Soy una vieja gloria. Aquí me tienes hundido en la miseria. ¿Y a quiénes tengo de vecinos? Soy Sharon Tate. Actúo en la película. ¿Sales ahí? Esa soy yo, la señorita Carlson, la patosa. Le vas a molar a Charlie. En esta ciudad, todo puede cambiar, tal que así. Eres el puto Rick Dalton. No lo olvides. Bueno, 1979, Los Angelesen, zelan Leonardo DiCaprio egiten du aktore batena, ez du lortzen paperak, eta, pixka bat, bera frustrazioa zelan doan, edo ze paper egiten zelan ezten den, dago goi-goian, eta pixka bat hori retratatzen du, ez? Ez du ki horrelako kritika onak, Tarantino filma azken urrena esaten du izango dela, badazpan esaten du azken urrena beste batez, egiteko ikusiko dugu hori. Ikusiko dugu. 10 film egin ditu eta 9. da hau. Aber egia da, nero ez? Ikusiko dugu 10ean gelditzen den, gero, ez? Nahi duen diego. Baina, hau 9. da eta jendea pizka gelditu da pizka bat hotza bezala filme honekin. Baina, Hollywoodeko mundua gustatzen zaiona eta bai, ondo etortzen dira horrelako pelikula ikusteko, aktore honekin, Tarantino zaleak direnak bai, pixka bat, bere elkarrizketak, bere ironia, bere puntoa, violentzia bai ziur daukala, naiz eta ez euki beste batzutan bezala, baina beste modu batetara landu du. Beste modu batetara, hori da. Orduan, daukagu hemen Tarantinona, helduko da, abuztuan. Bai, espero dugu. Eta pasatuko gara orain, La Casa de Verano estreinaldira, Frantzititator, eta zuzendaria da Valeria Bruni, aktorea bebai, Carla Bruni naizta, orain dela gutxi pasan urtean, ero beste orain dela bi, irabazi zuen Cesar, Las Locas, Las Vidas Locas, ero egin zuena, da oso aktriz komika, eginda dauka pelikula, zuzenduta dauka pelikula, eta orain bere bizitzarekin edo pizka bat pentsatuta egin du hau pelikula, ez? Costa Azulen, etxe bat daukate, familia guztia batzen direna, berak nahi du gainditu bere gizonak eskatu diola banatzeko, eta triste dago,
eta bere alabarekin joaten da etxe horretara, familia guztia batzen da, eta bakoitzaren miseria gauzak, bere ama eta bere alaba benetan direna bebai hor daude, ez? Pelikulan, zaten dute oso pixka bat autobiografiko puntua daukala. Bera joaten da horra etxera idaztera, pelikula bat egiteko, eta bitartean dauden kriston nazteak, ez? Beraien artean, eta claro, berak nahi du idatzi, pelikula nahi du idatzi, beraiei gertatzen zaien gauza bat, pertsona bat bere anaia galdu dutela, ez? Eta bizitza realen bebai bere anaia hil egin da, ez? Eta orduan daude hori denbora guztien zaude petzaten, Valeria Bruni da, bera da, ero ez da, ero egia da, ero ez da, zaude denbora guztien pentsatzen, ze jende askorek bakarrik ezagutzen du Carla Brunin aizta delako, ez? Bueno, zine zaleak direnak ezagutzen dute ja pelikula asko egin duelako, ez? Baina bai dauka hor, ez, puntua bizitzako bere ama dago, bere alaba dago, benetan, anaia hil zaio bebai, eta hor pelikulan bebai, famili guztiak ez duten nahi hitz egin horri buruz, ez dute gainditu, eta berak idatzi nahi du egin pelikula bat horri buruz, eta orduan naztatuta dago pixka bat, errealitatea, fikzioa, nazte borraztea dago horrez. Igual zin ikustera nahi baduzu trailerra. Tantos años de mi vida, de mi única vida, para luego dejarme así sin ninguna, sin tampoco tener el tiempo de... Oigan, el tren va a salir. Es un buen hombre, es honrado, yo al contrario voy de culo, por eso... ¡Suéltame! ¿Qué coño dices? ¡Me estás avergonzando! La comida está lista. Muy amables por haber contratado a François. Espero que más pronto que tarde su contrato temporal pase a ser indefinido. Y no ha acabado. Hacía falta que alguien te lo dijera. Sí, Luca, ¿cuándo llega? Ya vendrá, llega este fin de semana. ¿Cuándo llega tu papi? No creo que venga. Tiene una novia nueva. Por esa parte tiene la lavandería. Parece que venimos al paraíso y es el infierno. Yo tenía un profesor de piano que me solía hacer tocar con la mano izquierda. Porque con la derecha tenías que masturbarlo. Sí, vale, ya lo sabemos. ¿No tenías trabajo? ¿Le molesta que compartamos piscina? ¿Es de izquierdas? Yo soy el esclavo de Jean y fui el amante de su mujer. Este hombre solo dice mentiras. No, nunca ha sido mi amante. Muy bien. ¿Y hace cosquillas? Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros. Mañana hay reunión para hablar de los días festivos y las horas extra principalmente. Todo él. Aquí cada uno va a lo suyo. Nadie ve a nadie. Me gustaría cambiar de vida. Estoy hasta los cojones. Como eres de izquierdas, ocultas tu lado personal. ¡Toma, cerdo! Es ella. La chica que he conocido. Pero es una broma. Bueno, niri Valeria Bruni aktorea asko gustatzen zait, eta horrelako puntu, bera Italietik da, baina frantzin eginda dago pelikula, ze frantzin bizi da, ez? Orduan, dauka hori naztea, frantzesa, italiano, italiar puntua ikusten da, batez ere, zoro puntua eta pasio puntua, ez? Batez ere igarten da. Ba, bueno, daukagu hau, eta, bueno, nik amaitzeko, udan, bueno, pelikula gehiago daude, baina nik honek hartu ditut, zebezela ginen denpora gehiago, eta nik nahi dut esan, 30 urte egingo du Los Goonies filmak, ni Los Goonies zalea naiz, kristona, Richard Donner, zuzendariak, bueno, eta lehenengoko bidar ikusi nuenean nik Los Goonies, oso txikia ginean, eta ikusi nuenean esan nuen, ostreslako polita, eta gero denpora pasa eta berriro ikusi, eta berriro nire lehenengoko filma zuzendu nuenean zigortzaileak umentzako zen, eta pixka bat akzioa eta abentura bai zeukan, eta Los Goonies beti neukan buruan, ez nuen nahi egin Los Goonies bat, baina gustatzen zitzaidan horrek taldeak ez, umeak batzen direnak, eta Mapa del Tesoro, eta horrelako gauza bat, ez? Horrelako filme bat egitea, iristen zaitu oso polita, ez? Eta Los Goonies, egiko dugu aukera ikusteko abuztuan, 16an, Morean uste dute piniko dutela, eske pantailan dian nik ez dut ikusi, inoiz bez, ni telebistan ikusi dut. Orduan, jendeak nahi duena Los Goonies ikusi pantailan dian, aukera egiko du, eta jende asko egongo da ez duena ezagutzen, gaztetxoak eta ziur.
eta aukerokiko dute ezagutzeko. Los Gooniesen egongo da Sean Astin, Señor de los Anillosen nagusiago dagoena, Josh Brolin, Corey Feldman, eta, bueno, horrekiko dugu aukera, ikusteko. Nahi baduzu guazen ikustera trailerra, jendeak ez duenak ezagutzen, ikusteko, eta ezagutzen duenak, gogoa emateko, joateko. Guazen ikustera bat. Pues ahí es donde vamos a vivir cuando nos echen de casa mañana. No habléis de eso, no va a pasar nunca. Mi padre lo arreglará. No puedo creerme que tengas un sitio tan cojonudo como este en tu casa. ¿Qué es esto? ¡Hay encontrado un mapa! Willy el Tuerto. Sí, fue el pirata más famoso de su tiempo. ¡Oh, qué susto! ¡Lo tengo! De fondo de sótano nada. Vámonos ahora mismo. Venía, Bran, es la única salida. ¡Es lo más increíble que he visto jamás! Asco de niños. Bueno, baziriti zaizu, udarako bebai, badago, ez? Badago, bai. Badago aukera, ezta? Aukera desente, bai. Ez bakarrik pizinara eta hondartzara joateko baizik eta bebai, zinera joateko bebai badago aukera, ezta? Bai, nik alduan guztietan joaten ez lagunekin zinemara, baina, bueno. Claro, aldan guztietan hori da. Aldan guztietan hori da. Hori da. Orain gainetipe, bueno, merkeagoa danean, ero ez dakize, ero, bueno, asteazkenetan, astelenetan, gero batzutan egiten dute joaten zarenean ematen dizute beste papel bat berriro joateko merkeago, eta, bueno. Baina, zein iruditzen zaizu horrela interesgarriena? Ni Tarantinoren azken filmieko zen dute. Zuzara fan, Tarantinoren, orduan jogo zara. Bai. Ez dakit egun berean edo, baina noste horretan zehar saiatuko naiz bakarrik edo lagunekin joaten zeren... Bai. Zinera joateko gainetik askotan esaten duzu, espada apuntatzen ninoa eta listo. Zan zaude bakarrik zu entzuten dana eta listo. Ondo dago, bai. Ni askotan joaten naiz bakarrik, izten zait, borrela, zu zaudela, inoke ez dizu interrumpitzen eta bakarrik zaude bai entzuten,
Lagunekin bai ondo dago komentatzeko gauzak, biak daukate, beraien gauza. Orduan uda ona, eukitzen dugun, eta egongo gara, berriro. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker horregoteagatik, asteburua dator eta segurazki zuek enbat festetara, herriko festetara bilatzea intentzioa daukazute. Guk ikusiko dugu, baina momentuz hurrengo astean jarraituko dugu. Mila esker eta hurrengo astean arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.